Arratsaldeon, egunon, lotan altzaudete oraindik edo? Ah, bueno, ba, ongi etorri guztioi txikitxok. Bueno, hain txikitxok ere etzarete, bueno, zuek igual. Bueno, ba, ongi etorri Gipuzkoako Foru Aldundiak eta UNICEFek beraiek elkarrekin antolatu duten ekitaldi ontara. Gaur oso egun berezia da. Polita, ederra, baldakizu zergaitik? Ez. Zergaitik? Ah, bueno, hori bai bada, baino gaur zuek zarete protagonistak. Zuek guztiak gaur zuen eguna da, bai? Bai, konturatzen altzarete ze importantea zeratan, eh? Ah, bueno, ez dizuet entzuten, gozaldu aldezue? Ah, venga, ba, claro, gutxi. Bueno, ba, oraingonetan zuek erabaki dezue. Bai, ekimen honen bitartez zuen iritziak, zuen proposamenak eta zuen ide guztiak hartu ditugu politika publikoak diseinatzerako orduan kontutan hartzeko. Hori oso importantea da eta badakit zaila ere badela, eh? Baina gauza erresak ez zaizkigu gustatzen. Ez, guri erronka gustatzen zaizkigu, gero horrelako gauza politak ateratzen direlako, ezta? Beno ba, hau da gure helburua hemendik aurrera. Hemendik aurrera zuen ahotsak, zuen ideiak, zuen proposamenak eta guzti, Gipuzkoaren etorkizunarako bilduko ditugu. Ze etorkizuna ere, zuek zarete. Bai, eta horretarako ikastetxe batzuk edo ikastola batzuk aukeratu ditugu, bertan lan egiteko, eta gaur hemen presentatuko dugu zuen lanak. Baina lehen da bizi, ongi etorria eman nahi nioke, Gipuzkoako Foru Aldundiaren bozeramaileari eta gobernantza diputatua den Imanol Lasari. Mesedez, aurrera, txalo bero bat. Kaixo, kaixo. Ezkarrik asko, baino ez zator bakarrik, ez da? Baina, zurekin, UNICEF Euskadiko presidentea ere badator, Isidro Elezgarai. Txalo bero bat, un fuerte aplauso, por favor. Isidro. Bueno, oain zuena daitza, ez buesta la palabra. Aurrera. Bueno, egun on guztioi eta lehenik eta behin ongi etorri. Eskerrik asko gurekin gaur topaketa honetan zuen iritziak gogoetak guri helarazteko etorri zareten guztioi. Nerak ondo aipatu du, egun oso garrantzitsua da, azken baten ikasturtea bukatzera goazen honetan, zuek aurretik lan bat egin duzuelako, bai? Bost ikastetxeetan, bost ikastoletan lan bat egin duzue. Eta lan hori, guain, tokatzen zaiguna da, lehenbizi lan hori guztia jasotzea, bai? Jaso egin behar ditugu, eta hortarako entzun egin behar ditugu zuen proposamen gogoeta guztiak. Zertarako, bueno, ba, hoiei erantzun bat emateko. Erantzun bat emateko, nundik? Udaletatik eta baita Gipuzkoako Foru Aldunditik. Bueno, guk ulertzen dugulako etorkizuna eta zuekin egon naizen bakoitzean ere behin eta berriro aipatzen dugun ideia delako, etorkizuna da gehien kezkatzen gaituen kontua, bai? Eta esaten genuen etorkizuna eraikitzelakoan denok garela ezinbestekoak, bai? Eta kontutan izan behar ditugula baita noski herri txiki, ertain eta hiria Donostia, bai? Bueno, hori guztia gaur ikusiko dugu gaurko honetan. Eta esan bezala, guk hau ez dugu bakarrik Gipuzkoako Foru Aldunditik antolatu, ez dugu bakarrik zuen ikastetxetako zuen irakasleekin antolatu, baizik eta gurekin elkarlanen aritu da baita nola ez UNICEF. Nazioarteko mundu zabaleko elkarte oso importantea. Eta Isidro, emango diot beraz, hitza guaingo honetan. Egunon, Isidro. Bueno, pues egunon, UNICEFeko izenean, bi bihotzet, mila esker etortxeagatik. Diputado, queremos agradeceros a la Diputación de Gipuzkoa pues este trabajo pionero, innovador, creativo, que la creatividad viene de vosotros, que haya tomado ya cuerpo y que hoy nos haya permitido estar aquí con todos vosotros, ¿no? Las empresas, las escuelas, la vida, la política, las hacen las personas. Y tenéis la suerte, pues, de contar con una gran persona que es Imanol,
que dirige la gobernanza dentro de la Diputación y que se preocupa mucho por la infancia. Nosotros, nuestro pequeño país, en estos momentos, pues tiene una hoja de ruta marcada para defenderos a todos. Como sabéis, nosotros vemos a otros niños, ayudamos a los niños en países en guerra, en países en los que llega un maremoto, un tifón, un terremoto, una catástrofe, y vemos la miseria, y vemos el dolor, y vemos el hambre, y vemos la necesidad. Y nosotros somos los guardaespaldas de los niños en el mundo. Aquí estáis bien protegidos, y aquí lo que pedimos a las instituciones es que os den la voz y la palabra, que les dé esa voz y la palabra seáis una cosa que se llama sujetos de pleno derecho, ciudadanos, y os estamos educando de la mano de nuestra Diputación en que seáis los ciudadanos del futuro. Hemos vivido una Euskadi en la que hemos sufrido muchísimo todos por culpa de la violencia. Vosotros tenéis que ser la generación del cambio, una generación que entienda y que participe en los foros para ser ciudadanos de futuro, que debata las ideas y que respete las ideas de todos los demás, porque todos tenemos cojoideas, pero esas cojoideas hay que confrontarlas, hablarlas, dialogarlas, y de todas las ideas que aportamos todos, pues salen una, dos o tres adelante. Y la que no es tuya también es tuya, porque has podido hablarla, entenderla, interpretarla. Y ese es el futuro que se está construyendo de la mano de la Diputación de Guipúzcoa y de UNICEF. Y estoy muy contento de estar con vosotros, y que tenéis la suerte de haber nacido en el lugar del mundo donde más se protege a los niños. Y ese lugar se llama Euskadi. Hay muy pocos lugares en el mundo donde estéis tan bien atendidos. Tenemos una hoja de ruta que es el Pacto Vasco por la Familia y la Infancia. Y Manol, que el próximo mes tendréis todos los datos y que verdaderamente significa un avance muy importante y poner a los niños como protagonistas y como sujetos de pleno derecho. Y por otra parte está pues el acuerdo Euskadi-Basque Country 2030, que también es otra hoja de ruta para ir avanzando hacia ese modelo de sociedad que queremos los ciudadanos y que queréis implantar los políticos. Y eskerrik asko a todos. Oso ondo, oazen entzute. Joder. Bai, sí. A ver, momentu bat. Sí, está, apa, kaixo. Epa, apa, ke. Oso ondo, habéis hablado muy bien, oso ondo, itzein, dizue. Oso ondo, baina hay que dar protagonismo a los niños, muy bien, pero a los choferes de autobús también. Claro, porque guk ez zehaz esan beharko dugu, apa, ataundarrak, nuntzate ataundarrak. Hemen, zuek itzein behar dut, bueno, he traído los de ataun, y son unos bichos, pero increíbles, Bitxu ez zate zuek, bai, hau zen egutziu, autobusian. Oantxe behira, haitu naiz, autobusan, zeatik pasilionta, Doritos, okdanak, esto hay que dejar en el suelo el autobus, hay que dejar, UNICEF, esto hay que decir también, esto, estamos trabajando nosotros, y no hay que dejar en el suelo, enteitxe aldea zue, bai, parri gezine, hau Doritos eta hau pipas, esto es criminal para el autobus, pipak, gatzakin, nola janleizke gatzakin, pipak. Esto te deja todo... Ah, bestia, a ber, zein izan da, hau txupauta hau zeuna, pasilon. Ha, eta nik oin jasotzea, Ay, ama, bueno, mezer deba, en fin, bueno, holako gauza asko. Eso tamien hai que decir a los críos que no hai que hacer, Lasa, izan, mierda. Bueno, beste lase, ondo altzate, ondo, bai. Orduan gaur klaseik ez da guztua, ondo, Donostia etorrita, erki, aizuen, gauza bat esan bidezu eta zirrutik. Jo, bai, barkatu. Niazu nortzea? Ni txoferra, Jose Antonio Paldai. Bai, baino, hemen nork eman dizu eukera unea sartzeko? Bueno, ino... Baimena abaldakazu? Baimena igaz, baino... Orduan zaizea hemen erdi? Bueno, segitzuek, lasai, no hay problema, segi. Ez. Lasai, ni txokon baten egon. Bai, ikusi. Gio buelta hau, luzeako aldau. Bai, ikusi, oain ikusi behar du bideo bat. Bai, pelikula. Ikusi, guzti hauek ateako dia pelikula. Nahi aldezunekin atorri, ikusiko deu, bai maitia. Bai, torri. Oso duitzen dezue. Venga, guazen bideo ikustea. Guazen bideo ikustea. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko.
Niretzat parte hartzea da zure iritzia ematea. Erantzunak edo ideiak aztertzea eta esatea. Ba, ni oso gustura egon naiz. Ni gustura egon naiz. Gauza asko ikasi ditut. Lagunekin ondo konpontzen eta ni pentsatzen dudana esaten. Ikasi dut, zer egiten duen foraldun dia eta zertarako balio duen. Bai, oso gustu hau nahi da, ni berriz hartuko nuen parte. Nik, bai, hartuko nuen parte. Zeba, iruditu jota oso interesgarria eta gustu da egon naiz. Zergatik iruditzen zaizu garrantzitsua aurrek erabakietan parte hartzea? Foru aldundiko eta hola launtzen diolako proposamen gehiago hartzen. Eta azkenen ikaste horako talde lanen iken da launekin ibiltzen. Aldirak jakiteko aurrek ze nahi dugu dian edo dian. Ba, handitan da hola oitzeko behaien kasia ibiltzen. Zatik, aurrek askotan ere, helduak bezala ideia honak edukitzen ditugu. Denak daukagulako gure iritzia emateko aukera. Iritziak dauzkagu eta igual batzutan nagusiak pentsatu dute garrantzi gehiago daukatela, baina umeak ere garrantzi asko daukagu. Eta umeak beraien iritzia azaltzeko eskubidea dutela ere bai. Ikusi altzeate. Ikusi altzeate. Bueno, gero beste bate ongo da, baina ze guapo gateatze zeate ez? Oso guapo gainea, emate zue ez dakit Brad Pitt eta Angelina Jolie eta Otsakok. Bueno, ikusi duzuen bezala, lurraldeko eskualde desberdinetako ikastetxak eta ikastolak aukeratu ditugu bost, hemen zaudetela. Eta ze iruditzen zaizue, deitzen baldin bazaituztet, galderatxo batzuk egiteko. Beraz, hoietako hiru ikastola eta ikastetxe egin dezuen lana da herri mailako proposamenak ekarri. Eta hauetxek zeate. Donostitik ekintza ikastola dugu. Benga, animo, gora! Ataundik Jose Miel Barandiaran eskola. Aurrera, illo, gora, gora. Eta Irundik Belaskoenea ikastetxea. Xeri zaitezte, xerinekin. Xeri. Eta beste alde, Gipuzkoa sakonki aztertu duzuen beste bi ikastola eta ikastetxe, Eibartik Mogel ikastola. Eta bukatzeko Azpeititik Iraurgi ikastetxea. Benga dana gora. Osondo, bueno, a ber, hemen baditut mikrofonoak, eta zuen artean ere pasako zeate ez da. A ber, tori, hemen beste bat, bale, ba, ondo iruditzen baldin bazaizue, eta parkatu, sorbalde mangoizuet eta. Osondo, a ber, Eibartik, Ekain eta Enara, nuntzaudete, Ekain eta Enara, a ber, mikroa pasako diozu de mesedez? Hoixen, hoixen, a ber, Aberrekain, zergaitik uste duzue, bueno, bixoi, galdera badi joan. Zergaitik uste duzue parte hartzea garrantzizkoa dela? Zergaitik? Denok gure iritzia aldarrika dezagun etorkizunean errespetatzeko eta gauzak hobetu eta arazoak konpontzeko lehentasunak kontutan har ditzaten. Aha, enara zure bai zerbait esateko izango duzu, ez ha? Horrez gain, pertsonak talde bateko partaidea garanean pozik sentitzen gara. Gainera, arazoa hobetzen denean arro gaude egin dugun lanagatik. Bueno, azkeneko parte hori asko gustatzen zait. Arro altzaudete egindako lanagatik. Bai, bai, ez? Konturatzen zeat ez importantea den, ez da? Bai. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Txalo bero bat, beroiei. Eta guain, autauneagoaz. Nun daude, ataun... Zaudete, hemen, Jesus. A ber, mikrofon hori, besedez. Andoitz eta zuzea June. Bueno, a ber, zuentzako ere bai beste galdera bat badaukat. Etorkizuneko Gipuzkoa eraikitzerakoan, zein da aurren lana? Gure nahiak eta beharrak identifikatu eta proposamenak helarazi. Eta horrez gain, eraikitze prozesu honetan parte hartzaia izan. Aha, eta zertan lagundu dezakezu, ordun? Askotan helduk ez du ikusten umek bezala.
Eta orduan guk launduko deu ba hori ikusten. Bueno, eta zuek ze nausileak baino hobeto ikustezu, ez da? Bai, ez da, esan baietz bestela. Bueno, txalo bero bat beraientzako ere bai. Y ahora nos vamos a Irún. A Irún. A ver, pasaiozu mesedez mikrofonoa. Y tenemos aquí a Ifsa Yamil y a Yujin Su. Kaixo, egunon. Bueno, tengo una pregunta también para haceros. ¿Crees que es importante para todos y todas las niñas que podáis participar en este evento, en este proyecto? ¿Cómo lo veis? Es importante la ayuda, economía para los más necesitados. Uh-huh. Es decisivo también que crean en nosotros y que vengan a preguntarnos personalmente en algunos casos, como han hecho esta vez. Ah, o sea que valoráis positivamente que hayamos ido a preguntaros directamente a vosotros para saber vuestras necesidades y vuestras opiniones, ¿verdad? Sí. Muy bien, o sea que nos alegramos profundamente de ello también. Un aplauso para ellos. ¡Txalo bero bat! Eta orain Azpeitira goaz. A ber, Azpeitikok. Ah, hor zaudete, mikrofono hartu. Venga, Nerea eta Beñat, ez da? Kaixo. A ber, parte hartzeko taldean lan egitea garrantzia handia dauka, ez da? Bai. Zergaitik? Porque hartare danan iritzileekin da gauza gehiago lortu laizketzu. Batek baino laurek hobeto ite deulako. Adibidez, puzle baten fitxa bat falta balima da, ezin dezu osau, eta berdine da, orduan talde osukin iritzilek hartzen maitu, pues, asko zez errezoite dugu. Hori oso inteligentea da, bai jauna. Inat? En lan bat, lauren artin gehiago pentsatzea eta en ideia gehiago gitzaituzu, hola en errexo jakitea. Eta laun artean ideiak sortzea edo, ez dituzte gatazka sortzen edo danak ondo eramantzeate? Gatazka batzuk ere sortzen die, baino ideia batzuk hobeak izaten die. Claro, eta gainera konpondu itezate ez, belaxe. Bai. Osondo, txalo bero bat, beraientzakore, bai! Eta guain, Donostira goaz. Pasa, testigua. Paula eta Borja, kaixo, egunon. Bueno, zein da, hemendik aurrera, aurrok duzuen konpromisua. Bota. Pues, gu edozein leku parte hartzaile izango gara eta talde lana baloratuko dugu. Aha, interesantea. Birziklapena aurrera eramango dugu ekosistema zaintzeko. Oso ondo, eta hori orain pentsatzen duzu, baina mantenduko duzu, ez da? Ahonditzerakoan, hori mantendu behar da, ez da? Bueno, oso ondo, beraientzako ere bai, txalo bero bat! Bueno, interesgarria eta polita, Imanol, zerbait esateko aldaukazu, edo zer, beraientzat. Beraiekin egon naizen bakoitzean ideia hauek ere erarazi dizkiate, ez da, ikastroletan, da ikastetxetan, eta bi gauzakin gerituko nitzateke. Alde batetik, lehenengo aldiz behintzat, momentu honetan, gure bulegoak utzita, beraingana elkartu gara. Eta ulertzen dut baita etorkizunean ere hori egin barra dugula. Denok parte hartu, bakoitzak bere lekutik, bai, denon artean, eta bereiek ere asko dutela esateko. Eta batik bat, etorkizunera begira. Zenbait proiektu ekimen aurreratu dituzte, sormena eta irudikatu dituzte, sormena erabiliz eta irudikatu dituzte, eta horiekin gerituko gara baita. Eta importantena, erantzun bat eman barra dugu erakundetik, baina baita garatzerakoan, proiektu ekimen hori garatzerakoan ere, ez astu, denok gara ezinbestekoak. Oso ondo, paperaren txatere bai. Txalo bero bat, Imanol, eskerrik asko. Bai? Bai? Berriz ere hemen altzaude? Bai, barkatu. Baina... Itxeitei baldaukat, azarretu gabe, azarretu gabe ez dakit, baina... Barkatu, zuri izena zein da? Jose Antonio Pagaldai. Jose Antonio. Autokares Pagaldai. Jose Antonio. Si me llamas, voy ahí. Ez que... Barkatu, baina igual nekin azarretu, nintzea pixkatela, Coca-Cola pixkatela. Ah, ezkerrik asko. Dexente itzen biharko zu, ez da? Gaizki ikusten aldan zuta. Ez, baina bazpare, hau luzeako, jungoa igual, eta bazpare igual, Coca-Cola pixkat, beste kontu bat, ez, segi, osondo aitzate, osondo danak, baina gauza kambio txikiatinde autobusakin. A ber, zein deu? Lehenu ata hondarrekin, eta akata hondarrekarritiot, oain,
ne lankidea eta hemen gozatxo bueltan, oain azpeiti erra hemen gutxut bueltan, eh? Konforme, autunsa prepautu eta do, ja, kampuan, justu ati irigita bertan do, lasai, baina nahi ez hasi kantatzen atan darrak bezala, eh? Nahi ez hasi, oire, oi, ikierri guztua zaudet hemen, eh? Ja. Bai. Nola kanbiatu an asuntua, eh? Baina hemen ez zintzea honda, hemen ez zintzea lehon, autobusan hon utzizu. Hortxe pare pari ondo, eh? Ban bulta jarriko izu, hemen ez zinda jarrita. Ez, kuñetu da, katetan lasai, amigo, amigo. Lasa egin itzen goetan multa egin duko. Baitzea. Itxufi aldakazu. Ez, espanyol, launa deuta, bueno. Bakar-bakarri esateko, nola kanbiatuan, izin alunazun? Nerea, bai. Eki herri kanbiatua gure mundua? Asko. Ba, porque leno autobusian jute zineten zuek, eta, bo zuek ez, zuen aurrekuak, eta, el señor conductor tinen... No, no, ez. Eta, geho, sardina bat... Ba, bi sardina, baldakit zueri? Atxe, bai, badakitela. Ale, nola da, oi, a ber... Sardina bat... Oi, oi, xebea. Bi sardina. Ba. Okerena da, txi, guau, itze batin, txokau, despizatu itez autobusa eginta, balda gizu zer responsabilidad ega. Bueno, oan kanbiatu inda, oan ikierri kanbiatu ahi. Eta oan izabestu dutena. Oan izte reggaeton. Ah! Reggaeton, nola itezu egin, dame mas gasolina, hola. Ikierri kanbiatu. Bueno, Jose Antonio. Bai, bai. Junin biharko deu. Gase, earke izate, segi. Junin biharko deu. Bai, bai. Bueno, alo ditxo, eh? Alo ditxo, geopari ando autusa zuena, nahi ez etorri. Bai. Oste jan hotzen, eh? Bale. Ez, oain beste bideo bat, ikusi behar dut. Ah, bideo. Bai, bai. Ai, nahi ikuste ibaldaukat bideoak. Bueno, baina txintxo honen, mesedez. Ala, etorri nekin, handikan ateako geha. Handikan ateako geha. Karo, bai. Bueno, azkeneko aldikia da, eh? Agertzitzea da. Eleante, eleante. Bueno, guazen bideo ikuste hau itxen. Familikin parken, adin guztitako parke zeatea eta familikin guzte batea. Osasun zentro gehiago sortzea. Jende gehiago hitz egitea euskera, gero beste batzuk izateko oportunitatea hitz egiteko ikasteko. Aisialdi gune gehiotea eta dena jolasteko. Peajeak merkeagoak izatea. Bidegorri gehiago. Familiak, adibidez, ama eta aita ez baldin badute aurrek, ba, pertsona gehiago aurrak edukitzeko ba, animatzea. Neskik eta mutik soldu berdina ordaintzea. Liburuek eta pelikulak eta olakuek eta euskera jartzien. Parkek ibalgaen adin diferentekok elkarrekin jolasteko eta elkarrekin demorareko pasatzeko. Auto gutxiago erabiltzea eta garraio publiko gehiago. Segurtasuna, eta segurtasunean sartzen da ba, kamara gehiago jartzea. Euskarako Akademia egitea, euskaraz itxeritoko gehiago. Basura da birziklatzea. Euskarazko pelikula gehiago egitea, horrela euskara zabalduko da. Kotxe elektrikoak izan. Eta autobusa. Eta berdintasunik, ba, adibidez, neskak eta mutiek, ba, igual tratatziek. Zarren toki gehiotea ondo pasatzeko. Etorkizunean, kutsadura gutxiago egotea. Errepide gehiago. Eskola gehiago jartzea. Ospitale gehiago. Bueno, baina ezin zehala hemen gelditu nekin. Ez ba. Jai, lasai, zuek, lasai, ikierri guztu, no? Ta, autobusa, ja, intermitentia jarrita, egat, eta lasai, presi ez dakat. Bueno, geho, eramaten baldin bai zuen, nahi ez ezer esan, ez, eh? Ez, itxengo, dut nik itxen biarrekuak inta. Bai, klaro, intxufia bakazuta, ez, bueno, kenduko izue, bueno, eh? Bueno, lasakin itxengo, ez? Lasakin ez, eh? Bueno, ez dakit. Ba. Are jutzi paken, eh? Bueno, ni oso guztu, no? Zuekin, hemen eixeo neke, ok? Bueno, eixeri, baino, eixilik egon. Ba, oi zertako karrizu, ba? Hau, izan, geho jateko egitea baldo. Claro, tuper, ni mutilzerra noiz da, geho. Etxian, priorifiko irikita armi arma, gerra, eute hia bat. Ta, bueno, zeo ze sobratze bali, maua, tire, rakroketa atzuk, zeo ze, eh? Jose Mieles, nola zinen? Jose Antonio, pagaldai ditu, pagaldai. Etorri, laundu ingoz. Ah, no, laundu, bueno. Bai. Epe, ke,
Lagundu ingo diazu. Zein behar dugu ba? Ba, bueno, lana pixka bat inberko dugu. Lana? Bai, lana, bai. Guztu zazpitate nini, zea diata hundik, zea lana. Bueno, ja ekitaldiaren ia bigarrengo parte nahi gean. Oso ondo. Eta horrein parte... Horrein janata geosio, ez da? Geosio, ai, hau... Hau gordeiazue. Gordeiazue, mesedez, horrekin... Bai. Gaina, geho, argazkiak eta ba, atera behar ditu eta horrekin ez zateako. Argazkiak atzen oso ona nahi zi, oso ona. Bai. Ah, bai, filmin nazta idanak. Bai. Ba, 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 ba. Bueno, oain, oain badakizu zeingo deun. Zeingo deun. Badakizu lan guztion, lan guztiak egin dituztenak, ba, ondorio bat, baita ere, ekarreko dute, eta haien iritziak eta guzti horiek, eta dekalogo bat egin dute. Dekalogoa, klar, bai. Baina ikierre gaizkia itzen ez dekalogoa egin. Bai, bai, esto maua eta dekalogoa eta... Oie, da, dekalogoa beste gauza bada. Gatoratxe beste izan zian dekalogoa da, katela pixka eta asterizku egin. Zaintzeko dekalogoa. Esplikatuko diogu zer dan dekalogoa? Ah, ez aldabi. Ba, Dekalogoa... Bueno, oantxen esplikatuko izut. Ah, dekalogoa! Bai. Ah, Angela María. Hori periódiko nazatzen, dekalogo, sudoku, eta horoskopo eta idanak. Bai, oitako. Oiten, haitzen aiz ni jendiaz, bueno, zez... Bale, ikusi, oain ikastetxez ikastetxe, baitare, ituko ditugu, eta beraien iritziak, eta ekarpenak edo ekarri dituzte, eta hemen jarriko ditugu. Oso ondo. Mundu guztia ikusteko. Ba, jarri zuk, deni banu hau ilan hemen behar. Aizu, aizu, torri honea, Bueno, koñazu eman da horren, hemen egon behar zu, Bale, ba, a ber, bueno, deitu ingo dieu. A ber. A ber, hilo daitezela, ata hundik, intza amundarain eta xabat barandiaran. Xo. Ei. A ber, eta Donostitikan, Iker Urrestarazu eta Adriana Pipaon. Irundik, Jairi Binueza eta Isabel Rojas. Torri, torri, torri. Mendik, venga, aurrea. Torri honea, bildurri gabe. Torri. Azpeititik, Manex Azpiazu eta Intza Osinalde. Fitxatin bien, nik eako. Eibartik, Ekain Itxasmendi eta June Konde. Oso ondo, segi honea. Ataundik, Xabat Barandiaran eta Intza Mundarain. Donostitik, Adriana Pipaon esan dut, Iker Urrestarazu. Irundik, Isabel Rojas eta... Ah, bueno, sí. Eta Jairi Binueza. Eta Azpeititik, Intza Osinalde, Manex Azpiazu eta Eibartik, June Konde esan ditut. Bale, bai, ez da, danak ditugu, ez? Barandiaran etangua, nungoa izango, barandiaran vale. Apellido horrekin. Norgazi behar du hor duen. Venga, ataundik, Intza eta Xabat. A ber, zer ekarri duzue? A ber, zer ekarri zue? Intza eta Xabat. Oso ondo, a ber, zuek alde honetara jarriko zeate. Alde honetan jarri, bai? Eta horrela beraiek jarriko dituzte, hemen, beraien dekalogoak. A ber, tak. Ze esan dezue, nondokagu mikrofonua, oso ondo. A ber, Xabat, bota. Jarrera ireki eta eraikitzailea izango dugu, era bateko errespetuz. Oso ondo. Autobusien, bai, eh? Ah, hemen esati erresa, baina gero autobusien. Oso ondo. Tendremos una actitud abierta y constructiva, basada en el respeto. Oso ondo. Ya lo creo. Bueno, a ver, baguazen jartzea, ¿ez? A ver. Venga, ánimo. Arri, goldeu. A ver. Bai. Arri. Eta, gora. Oso ondo. Hola, hola. Hola, izena beste aldea. Bueno, ondo, ondo inbiarko zu, ¿ez? Kau, ni txofer, naiz, ni leila nahi metizkia zuen, nahi. Naiko landaganik, 12 metroko autobusa gobernatzen. Bueno. Vale. Venga, urrengua. Ndauka egu. Intza. Venga, berzuk zerrekarri gaituzu. Gipuzkoko umeok parte hartzeko eskubidea daukagu. Oso ondo, esan da. Oso ondo. Las niñas y niños de Gipuzkoa tenemos derecho a participar. Horrela da. Ados, ez da? Listos, bine. Ados, ez da? Venga, txalo bero bat orduan. Azkarrak. Ungo gea jartzen. Venga, bale, gaztelezkoa zuretzat. Oso ondo, zuek orduan? Jarri dezu ez da? Ba, eski, zuen lekun berreze, bale? Jarri. Ez erazia kabitzen da. Venga, urrengo. Guain, zeintzu zeatezuek Donostitik, bale? Iker, Iker eta Adriana, aberzu, zer datorkizu? Etorkizuna eraikitzeko gure parte hartzea ezinbestekoa da. Erakutzeko diegu, ez da? Erakutsi ondo. Bale, oso ondo. Eta guain, bestia? Bestia, ze jartzeko. A ber. Baian. Erderaz, esan. Las iniciativas que... Las iniciativas que trabajemos junto a las personas adultas serán viables. Oso ondo, esan da ere bai. Txalo bero bat. Bai. Bueno, guazen jartzen, a ber, lagundu ba. Gaztelerazkoa, hemen da. Oso ondo. Ta urrengoa, a ber. A ber, urrengoa. Venga. Zuzinean.
Adriana, Politia, a ver, bota. Nuestra participación es imprescindible para construir el futuro. Arrazoiare bai badaukazu. Eta, erdaraz? Barkatu, euskeraz? Helduekin batera lantzen ditugun ekimenak bideragarriak izango dira. Danok ados, ezta? Txalo bero bat, erarentzat. Oso ondo, euskerazkoa hemen, eta... Bai, eta euskerazkoa hemen. Oso ondo. Pasa, ba? Sí, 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 ez edez, eta eskarrik asko, txalo bero bat. Bai. Oso ondo, azpeititikan, manes. Ke pasa, majo, zemoz? Ondo. Ondo, ikuste zaizua. A ber, guazen erakustea. Deno gara, ezinbestekoak eta ino ez dugu baztertuko. Oso ondo, esan da, bai. Oite gitzaitia. Ze ondo ditu guen, eh? Oso ondo ditzaitu guen, gero ginen mierda, La participación y la compromiso son indispensables para hacer frente a las desigualdades. Desigualdades. Oso ondo. Oso zaile. Erderaz hemen. Indispensables y desigualdades. Eta euskeraz hemen. Oso ondo. Intzaz, betitik anero baiz. Jose, neska puzkazea ba. Zeu guapa. Venga, a ver. Zuze karri gaituzun. Parte hartzea eta konpromisoa ezinbestekoak dira desberdintasunei gure aurre egiteko. Oso ondo. Bai, bai, bai. Bestea. Todas y todos somos imprescindibles y no vamos a dejar a nadie de lado. Eso Baita. Es. Eso es. Txalo bero bat. Claro que sí. Earki. Oso ondo eta guain emetan desde Irun, Isabel. Hola, a ver, cuéntanos. Vamos. A ver, micrófono hau. No se oye. Vamos a seguir aprendiendo a aprender. A participar. Claro, son dos. Txalobero bat, Isabelentzako. Bota. A ver. Aio pixka bat. Ez ki bestela, gixagoa, ez du ikusten, hasi bez mejora, que sí. Venga. Cuéntanos. Participar fortalece la convivencia y la relación entre todas y todos nosotros. Claro que sí, preciosa. Txalo bero bat, mesedez. Bien dicho, ahora has dicho. Muy bien, y desde Irún también, Jairi. A ver, Jairi, coge el micrófono. Jairi. Jairi, barkatu! Jairi! Parte hartzen ikasten jarraituko dugu. Oida! Eso es! Eta beste hau? Parte hartzeak elkar bizitza eta gure arteko harremana sendotu egingo ditu. Ozondo, Jairi, primeran, eskerrik asko! Zer zaitezke, mesedez? Txalo bero bat beraientzako ere bai. Ekain, zuretzako mikrofonoa. Neretzako dekalogoa, a ber, venga, zer esaten du? Euskal erakundei eskatzen diegu erabakiak hartzea guneak izatea. Oso Atio ondo, ondo. Euskal erakundei, eh? Atio ondo. Tori, hartu hau ba. Oso ondo. Bigarrengua. Pedimos a las instituciones vascas tener espacios en los que podemos decidir. Oso ondo, ahí estás, primeran. Ahí estás. Bueno, presidente, amatezu. Oso ondo. Ni botu hau ni madren joge. Bale, Juneri pasa mikrofonua, eta nik... Hau hartu behizut. Bota! Denon ideiak eta ekarpenak entzun eta aintzat hartuko ditugu. Oso ondo. Gari. Itxasontzako. Eta, azkeneko hau? Escucharemos y tendremos en cuenta las ideas y aportaciones de todas y todos. Oso ondo, lan makala. Oso ondo, June, eskarrik asko txalo, bero, beroa. Bueno, ze iruditzen? Polita ez da, zer nolako lana egin dezuen? Oso ondo aizete, oso ondo, ikierri ondo, oso ondo. Zuko haindikan hemen agertu. Ikierri guztua pasatzen nahi nahi. Baina ez dezu ezer jarritan, ezka jarri dute azkenian. Ez, baina baldaitzu pasatzen. Hau, bukatzen, hasi behar deu, ze, kao, geho fiteroa eman behitut jubilatu batzu. Fiteroa? Baina ez de fitero, kategoria. Bai, bueno. Kategoria. Bueno. Geho, torre vieja, en fin, bueno, lan ez gainezka, no. Bueno, a ver, isiriko zea, momentu bai, baten, bai. Momentu baten, eh? Bai, bai, momentu bai, baten. Hoa indikan ez teo bukatuta, ja, azkeneko txampa nahi geha, baino lehen da biziz, bai. Ja, urrezko brotxea jartzeko, bai. Nahi niet, ba, deitu, Imanol Lazari mesedez, urbildu zaitez, eta baitare UNICEFetik, Elsa Fuente eta Isidro Elezgarairi. Bai. Mesedez, txalo, fuerte, fuertea, oso. A ver,
Elara, ez dakit leku izango ez duen pasatzeko, utziko diogu pasillo bat. Oso ondo, pasillo, pasillo ingo deu. Oso ondo, ezkarrik asko. Eta Atango alkatere bai, eh? Atango alkatere bai, torre. Atango alkatere bai. Atango alkatea. Ara, izkutuan zeon hemen ba, ez du ezer esan. Atango alkatea. Zepillo. Atango alkatea ini galdera txigia dine. Hor sarreran, daka zuen batxe handi joi, ia nuiz konpontze zuen, eh? Txoferrantzeko kriminala dut, eh? Ez que ataune ez da, eskumen hor. Ez, a, diputazioan kulpa. Beti besten kulpa. Hombre, diputazioan karretera da. Bueno, ba, orduan, kartata idatzi diputazio bai, konforme? Bueno, adio. Illo zeitez, hartu hau, mesedez. Illo, illo. Venga. Atango alkatea, alkatea.